Busturialdeko pentsionistak martxan plataformak datorren irailaren 17an hasiko ditu berriro ere konzentrazioak pentsio sistema duinen alde. Hitzordua eguerdiko 12etan jarri dute Gernika Lumoko udaletxe aurrean eta udako atsedenalditxoaren ostean gogotsu datoz mugimenduari sua eta ausboa emateko helburu finkoarekin. Euren hitzetan denpora soberan dute eta eskarmentu handia. Euren pentsio eta eskubideen alde borrokan jarraituko dutela azpimarratu dute. Gure inguruan mintzat erabaki genduan mobilizazioak bertan bera iztea eta udazkenean barriro ekingo geuntzala. Udazkena gane-ganean daukago eta mintzat zikidan emondako berbide mantendu gura dugu eta horrexigatik gatoz gaur zuen aurrera. Esateko, ekingo itzagula. Uste dugulako, errozoi badaukagula, uste dugulako argumentuek badagozela, uste dugulako egoera kaskar, urri eta negargarri asko dagoela, eta horreri burten bide ganorazko bat emon behar jakiela. Emakumeen eta gizonezkoen arteko arrakala bere horretan dago, 1980ko zer hori oraindik, eskabide hori oraindik urrun dago, KPI aplikatea eta eselako dudabarik ondoko ez dago ziurtatuta, eta bar. Datorren urriaren batien nagusien nazioarteko eguna izango dala, ospatuko dala, mundu osoan errebindikazioak egiten, aldarrikatzen. Orduan, aprobetxatuz egun hau, dago deialdi bat Bilbon danok elkartzeko, konzentratzeko. Eta Bilbokoek proposatu zuten eskema ezberdina eta jendea esnekatzeko eta zabaltzeko auzo guztietatik. Orduen, Bilbokoek proposatu dabez 4 puntu. Deusto, Rekalde, San Mamés, San Nicolás. Eta handik, auzo hoietatik, hango pentsionistak joango dira irtetzen eta ailegatzen Bilbora. Irtengo dira 11:30 joateko Bilbora erdigunera, Moyua plazara, eta han elkartu Bizkaiko edo Euskal Herriko talde guztiekin. 12etan hasteko manifestazioa Gran Bia kaletik eta udaletxeraino komunikazioa egiteko. Helburua jarraitzen dau bardina izaten. Pentsio duinak, 1.080 euretara ailegatzeko, gehi beste gauzak, hobekuntzak eta sisteman aldatu egin behar direla. Horrek eskatzen dau gure presentzia kalean egon behar dela. Eta egon behar gara jarraitzen eta 12etan astelenetan gure udaletzen aurrean konzentrazioak egiten.